Zelako ondo eta injertzu sendidu ginen oin urtebete hemen tren geltokizarreko lurretan egin biherrekoaz zeiritzi ginen galdetu eskunien udalak bere berbie beteta. Urtietako arazo bat zana, arazo historiko bat zan, eta ordura arte inork ez euskun galdetu. Eta Durengon argi eta garbi esan ginen guk eskinule gure postorre haundirik, pelotaso urbanistikorik ez ginule inondik inora gure. Oin, udalak Jaurlaritzaz akordio bat lortu dau, pelotaso urbanistiko esana, proiektu soziala, berdie izen daiteen. Eta udalak barriro be herri zentzun gure dau, jakin gure dau, akordio horri ondo deritzeun. Beraz, igez bezala, pozik, ingertzu, emondo igun gure eritzize eta poskatu.